Beste datu bat emango dut. Orain arte MEDE emergentziako programa 240 milioi eurokoa, azkenean prestamoak emateko, troskaren neurri guztiak eta kriterioak bertan bera geldituko dira. Eta hori oso desberdintasun nabarmena da aurreko krisietik oraingo krisi honetara. Ez hori bakarrik, momentu honetan eztabaida nagusia dago Europako Legebiltzarrean ia reaktibazio ekonomikoa nola egingo dan. Adostasun badago, egon behar dela plangintza bat reaktibazio ekonomiko hori egiteko. Eta egia da, oraindik detaileak sendotu egin behar direla edo erabaki behar direla. Batetik badagoz batzu pentsatzen dutenak prestamoak besterik ez direla izan behar. Eta beste batzu pentsatzen duguna da izan behar dira laguntzak eta gainera prestamoak. Eta horre ere eztabaida nagusia dago, egia da, baina guztiak dagoz ados, instituzio guztiak eta estatuak ere reaktibazio plangintza bat egon behar dela.